eta albizu gora berazi zen bera beba, eta partidu, baina, bueno, nola galdu leiken hori partidu. Elizkanok 10 kilo ditu sobran. Joder, gitxienez. Gitxienez. Ba, total eitxita dago, Defentsan da, mobidu ez dut. Saki emon, gantxo golea eta alboti pastan da itxi. Mobidu ez dut. Ba, gaur mobitu beharko du. Bai. Azpiri dabil bikaina aspaldi, Indartzu da ira sartzean da, bueno, desente dabil. Gu beti ondo. Ni beste hitz egiten du, edo? Gutxixeago. Desente hau. Gutxixeago maia desente hau. Pasadan egunean non calle, Carmelo. Pasadan egunean que non calle. Yo cuanto menos hablo, menos me critican. Tengo menos motivos para decir chorradas. A ver, Agate. Txino pixka bat. Nahi dezunean. Hortxe ditugu. Final nagusian parte hartuko duten bi klubetako ordezkariak. Gorriz, Galdakaoko adiskidekoak eta Urdinez, Elorrioko Berriotxoakoak. Pilotari aski ezagunak, Ander Elezkano, Gorrien aurrelaria, atzelaria Kerman Galartza. Eta Urdinak Igor Azpiri eta Oier Jaio. Zaratamokoa bat, Galdakaokoa bestea, Elorriokoa hirugarrena eta Txondokoa laugarrena. Baina klubak Galdakaokoa eta Elorriokoa. Carmelo Ariz Navarreta, katedrak zer dio? Bueno, lehen urteko finala errepikatzen da, adiskide eta Berriotxoa. Lehen urtean Galdakostarrak 21 irabazi zeurien Zornotzan. Orduan Elezkanok Larunberekin jolazten zuen, handik Lasterrera debutatu zuen, da Azpirik aldiz Landaburukin. Oinguan, Landaburuk lantegian istripu larri bat okin zuen esku batan, da, hautsi zuen 3 azur eskutakoak, eta ordune txapelketa ziren asterakoan Jaio sartu zen bere ordez. Eta aurten, Elezkano lehen urtean txapeldun urte zuen Larunberekin aurten Galartza dago, eta nik uste neko partidu paregatu izango dela aurtengoa be. Lehen bailen osatzen den Jon Landabaru. Ezkenekin hori gertatu zitzaionik, zenba denborako baja izango da, Carmelo? Ia urte bete galduko dugu, ez? Ametik gorantzien nahi dut eman, aportu zuen 3 azurra zamarraz makina batekin, lantegiko makina batekin, da, suerte izan zuen eskua zuela galdu. Egon zan pare bat hilabete igeltzuarekin, eta noizbenka deitzen dio eta ber nola dabilen, da, ezaguzta animatu dela frontora guten pelota guzuarekin, baina lan dabe izarrak ikusten dagoela. Eta, ondino, azur horrek, azur txiki horiek, ondino, denbora eman behar diola ondo jartzeko, eta ez dakit berriro bueltatuko da pelotan egitera, baina, bentsat eskua ondo dekola, eta bizitza arruntarako, bentsat eskua salbatu duela, eta alan dabe ikusiko, berriro pelota lekutan ikusten dugun. Astera doa Bizkaiko kluben arteko nagusien finala, baina nik ere animo bidali nahi diot, eta datu bat adibide jarriko diot. Duela urte bete edo, erremontea jokatzen zuen mutil batek, Santi Utergak eskapada ikaragarri egin zuen, ezkerreko besoan, eta ospitalean egun batzuk pasa eta gero, elkarrizketa egita joan nintzenean, erremontea ez zuen entzunere egin nahi. Berak bizitza agunterako nahi zuen, besoa salbatu zuen, eta ea ahalik eta ondoen ateratzen zen. Eta urte zarregunean, etzi, finala jokatuko du binaka, Santi Utergak. Beraz, balin badio animo pixka bat hartzeko Landaburu hori,
lehen da bizikoa da. Baina, lehen da bizikoa lortzen duenean, behar bada berriro ere, pelotan pentsatzen jarriko da. Hori da, hori espero dudano. Lehen da biziko tantoa gorriek egin dute, bigarren sake atera du. Ander Elezkanok ondo itxi dio. Jaiok, German Galartza. Aldakabokoak eskubiz. Pelotari veteranua izango du gaur aurrean Oier Jaio. 35 urte. Ja kilometro asko frontoietan da buen asko egin duen pelotarie eta gaur be segurazki bere leku ondo zainduko dagoela, ez? Ander Elezkano frontesetik hartu dago, min egiteko moduan. Utzi Kermani. Ondo atzeratu du, amarrera. Zabaletik orain. Jaitsi pilota. Atzera Elezkanok. Boleaz. Jaio. Erasoan erabat. Adiskidekoak, azezkerka da orain Kermanek. Horrekin egiten du min. Buena. Bai, Ara? bikote Galdakostarra oso indartsua da, dira, oso, osea, bai Anderrek eskumakin itxela ematen dio pelotari. Bai sakez, bai botera ematen dio egurra asko. Da Kermanek, langilea da, eskubizek bikaina ditu, eskarrak askoz apurbe soltetxo izango dauela, nik usteot. Baina lan txukonengo dabela, da nik uste tantu gehienak gure menperatuko dabela. Jaiok langilea da, buen asko ingo deu, da azpirik, aspaldi joko handiak indabil, indartzu dabil, da tanto bukatzerakoan beharreztasun askokin, da ez du bukingo aukera askori, baina sartzen danean, nik uste mineiteko modu nengo dela. Kerman. Eraman Jaiok. Kerman Galartza. Urrutitik etorri behar izan du. Atxondokoak. Azpiriki jaia aukerarik ere ez du izan pelota jotzeko. Kerman. Elezkanok. Asko zabaldu du. Kerman Galartza, presari gabe, tantoa erraz menperatuz. Igusten da, ez. Askoz begi hau dila peloteoan. Da, holan jarraitu eskero, Elezkanok aukera asko izango ditu horraurrien tanto amaitzeko, ze peloti horraurrien euki eskero ikusten bada, artista da, ez. Bai, eskumo indartzu horrekin, bai gantxoz, tanto amaitzeko, errestasuna dago, ez. Azpiri urrutitik, Kerman Galartza. Ezkerrez atzera. Atzerari gorriak. Kampora. Opari hau, ondo torrokiak berri ez zuarretarreiz, tanto guztia errez menperatu dabe Galdakostarrak. Da, horre akatsa Elezkanok. Nik uste aukera hau egingo dauzela metik horrera bezartzeako eta hori pelotia usteko modu gan izan dela. Joan urtean Larumet jokatu zuela ipatu duzu finala. Horrek ere suerte handirik ez du izan eta 5 hilabete geldirik egon da, azkenean itzuli da kantxetara. Bai. Arazoak izan ditu horre eskafoidez azurra apurtu zuela. Apurtxu berde gainera debutatu zuela da hori bakarri faltaiakon, egote gainera beste bestu hilabete ofizioa ikasi barik eta ametik berriz animoak ematea. Oine berriro
hasi da jogatzen, da oin utzetik berriro hasi bidala, eta bueno, denporatxu polit galdu duela gainera udapartea gehien bat hor partidutxu gehiago dauzela, ikasteko momentu honen esaten da udaparte hori, eta bueno, poliki badoi neurri hartzen maila horreri. Jaiok baztertu, Azpiri. Atzera Erezkanok. Hortxe hasiko da Kerman agintzen. Ezker bikaina dauka. Bai, askotan kantxa erdiko pilota askotan eskerraz jartzen da. Konfiantza asko dekola esker horrekin betidan ikusi da, ez? Galdakaoko adiskidek 3, Elorrioko Berriotxoak 1. Lantxarrak izango ditu gaur Igor Azpirik. Ondo da bilen pelotaria da. Baina aukera askorik ez du izango berak sortu ezean. Eta Elezkano izin du egin dela esango nuke. Bueno, bai, ikasketan eta dabila asko uste dut unibertsitatean ari da, eta bueno, uste dut igual entrenamentu gitxitxo egin de. Usten da, ni gazte-gaztetik ikusitze beti errestasun handia pelotan egiteko. Duai apartak, eskuma bikaina, tanto amaitzeko be errestasun handia, eta bueno, betidanik esan dugu, bueno, aspaldi ezagutzen dugunok, defentsa hortan lan gitxo egin beharko zuela, eta bueno, ikusita gainera purbete pisuntzu dekola ondino lan txarro egingo da bez, baina oingoan horko partiduan oin ikusi da moduen, zelako sak egin duen, da zer esan baitzen duen tantoan, nik uste lan txarro horiek eukiteko aukera gitxo egingo dagoela gorkoan. Gero gainera ikusita momenturen batean agian profesionaletara pasatzeko ateren bat zabaltzeko aukera izan zitekeela, gehiago landuko zuen, baina ja adinean ere aurrera, anaiak ere egin du debuta eta berak badakila hemendik aurrera ez duela aukera izango. Sasoi baten baintzuten zan, ez? Zaratamortaz binen artean aukera bat zuela, bai, orduen egon zan bera eta Mikel Urrutikoetxea bisek biltzien oso ondo afizionatu mailan, da ikusten zan, bueno, ez zala erreza izango bisek aurrera pauso ematea, da bitzen arteko lehia horri egon zan, da azkenien, bueno, enpresak Mikelen alde zuen, da orduan ikuste hortik aurrera, baina apurbet etxizala, ez? Nik uste, bueno, ikasketan buru belarrik sartu zala gehiago, da nik uste, bueno, bai, pelotan dari da entrenamentu egiten, nik uste fisiko bat hori, pizkat alde batera itxizuela, ikusita zuen oso moduen urti egora doela, eta oin behintzat, bueno, disfrutatzearen jolasten du pelotan, da, bueno, nik uste, defentzan ez joko asko, lan asko ematen ikuste atakean da botera pelotari ikusgarri gala, ez? 5-1 aurreratu dira, Bera eta Kerman Galartza. Airez, bitardian sartu da, bipareta egin izan dio Azpirik ez du armatu. Oier Jaiok ezin, 6. Erraz hartu dute aurrea, Galdakaoko adiskideko bikote kidek. Eta Mikel Urrutikoetxea aipatuta, aipagarria egiten ari delana, iaz buruz buru lortu zituenak lortzea, eta aurten ere lenguan galdu egin zuen, baina Airez eta ikasten ari dela esango nuke, saiatzearen poderioz, seguru asko eta langilea delako. Bai, gainera, bueno, lehengo egunean Bilbone aurrez ikusteko partiduan aukera izan nuen, egon nintzen bertan, da ikusten da saiatzen ari dela, ez? Airez asko sartzen, ondino ez du lortzen hemen kontrakantzara bialtzen aurkariari, baina, bueno, lehenengo pausua da, Airez bile jutea, hori azizan egiten, ikuste oingo fasean ari da, sartzean ari dela, dako poliki lortu behar duela, ondino apurbek, pelota horrek ondino gehiago zabaltzea, ez? Baina, lehenengo pausu biekin deuz, da, niri guztia dan, ez? Zelako jarrera okin zuen, denpora guztien erasora. Da, bueno, azkenien,
zuen lortu partidu ataratzea, baina agertu egun ziren. Da nik uste poliki ba, ikusten da ba, atzean lan egiten dabizela eta ia ba, gero eta gora doien, ez? Luzegia izan da, Elezkanoren lehen dabiziko sakea, bigarrenean zenbat laburtzen duen, asko, ezker hormarekin astu datera, Kerman. Kerman behi ikusten da, ba, gozatzen ari dela, ez? Lan errezak egiten ari da, pelota hartu, lau terdi kuadro hortan. Da hori, ba, bueno, pelotari batek hori, atzelari batek da hori da disfrutatzea, ez? Gaur, bueno, sufritzen ariko dana da, ba, Oier Jaio. Zazpigarrena berak utsegindakoa izan da. Etorri aurretik bazekien. Lan txarra izango zuela hemen atzekalde honetan. Aurkari biak, pelota gogor zigortzen duten pelotariak izaki. Gainera, bueno, falta. Zakez falta. Gainera, bueno, Kermanek momentu honetan, ba, aficionatu mailan ikuste atxelarik onenetarikoa da, onenena dela, ez? Bueno, beti esan zaio, ba, puntutxu faltaia gola beste pausu bet emateko. Gehien bat, ba, gaur profesional mailan joatzen danerara, ba, bueno, eskatzen dabi atxelari oso gotzaileak. Naita galtzaileak izan gero poliki, ba, bueno, pelotaria juteko egiten, ez? Nik uste Galarza pelotari oso bikaina dela, baina, bueno, gaur egunerako profesional mailen eramaten dan jokureko, ba, bueno, zoritzarrez, ba, esaten dabiela, ba, bueno, pizkatxu faltaia gola, ez? Baina, bueno, ja ikusten da esperientza handiko pelotaria, prepara eta fizikoki beti topera, eskubi honak, eta gainera ba aurkaria bere baino jotzaileagoa, osea, golpe gitxiagoa bada, ba, bueno, gaurko moduan, ba, nik uste gaur disfrutatzeko partidua dekola, ez. Pelota aldatu egin dute Elorrioko berria txokoek, eta nik askoz ere pelota lehorragoa dela esango nuke. Probatzen aritu direnean ikusita. Azpirik aterako du. Gora. Arrezegi. Oso arrez altzatu du. Beraz, Azpirik badaki izaki eskaztu indagoela, Zigurrengoan zo zergeitxu enbiko du. Horixe gertatzen da batzutan sekulako sake egin eta arazorik ez dutela izaten aurkariak eramateko eta besteetan sake eskasa egin da. Saria jaso. Hau pasa izango da. Bai. Beti gora jotakoa Igor Azpirik. Hau ere ondo moldatzen da sakearekin, baina pelota bajuxiagoa atera du. Bere lagunak hainbeste sufritu ez dezan eta agian pelota horrekin min egitea sakez zailagoa. Bolea sartuko da Ander, haze bolea. Bai, errez egiten da pelotan, Aukera degonien peloti eta eskure datorrenien, ba, postura gehienak menpenatzen du pelotan, da injarra sobra dugu. Elezkano. Oier Jaio. Ezkeraide zabaldu Anderrek. Txokora bildu orain. Nahi duen egiteko moduan. Sotaman osatzera. Kerman Galartza. Askoz ere aurrera jo dago orain. Bai, baina menperatzen da berrez, ez? Nik egundo bezototu lertu nola indergitxioen degona ataten dagoena pelota motela, Esto... Ni gogoratzen profesionaletan Jose Mari Zezeagarekin, harek pelota motela bera bakarri mugitzen zuela. Da guk beti indergitxiagokin genuen beti atan genuen bizizagoa, ez? Normalean bizizagoa badanak mugitzen genuen, da bere igual arazo hitxo egiten zuen pelotan jartzen, ez? Da pelota motela bakarri mugitzen dabe indartzuenak, ez? Da ingoan behikusi da, ez? Bai, ingo da buena gitxo, baina Azpirik ez du aprobetsatu bere sake pelota horrekin. Pelota bizi batekin, bagian, sake askoz begorra bingo zuen, da aukero bingo zuen peloti aurrien hartzeko bukatzeko, ez?
da pelota motelagin, ez du ezer egin, ez. Nik uste indartzuek beti pelota motelagin askoz errezo bilten direz, indarrak golpi gitxio dekien jentiekin. Urdinek urrengo tanto egiten dutenean, zer pelota atzeratzen duten. Momentuz, euren askatu diote epaileari, gorriek, adiskidekoek, 8. tanto egin dutenean, azpi-azpiko sakea, txarrak izaten dira hauek. Alase da, ikusi da pelotea bizitza, txarra da jaiontzako, baina hau sakea be, galartzantzako betxarra esango zen. Horrein nik uste, erratu dira, pelota gitxitxe osaren nien, aprobetxo bizu pelotia laguntzak. Eta pelotea laguntzeko askarra izin bide, eta hurrengoan segurazki berriro, hor jakin ez. Baina nik uste azpiri pelota dagoen bizitza tope bidauela, bintzat sakeaz eta sake bueltan aukera okiteko. Ander Elezkano, hau ere eskubiz erantzun beharrekoa, oraingoan edarki jaso du atzetik, Oierrek. Kerman. Azpirikoiek jasatzen utzi ditu orain arte, baina agian bakarren batean sartzeren hasi beharko du. Oso behartuta iritsi da Zabalera eta barrura joateko baimena eskatu dio epaileari Oier Jaiok. Azpiri pixka bat gehiago lagundu beharko dio. Gainera jakinde, bera bezauz, eta partidu hau ezinezko dara irabaztea, motibo gehiago, sartzeako, bolea gantxo sartu, eta alegin du, ondu urtetan badego sakondu, eta bestela partidu galtzekoa zegoen, da, abintzat, sartu gehiago, eta ia tanto bikain batzuk egiten bazu, eta listo. Hemen ikusten da, txapa bota duenetik onain arte eta metik aurrera ere, adizkidekoak menperatuko da bela errestasun guztiz, tanto guztiak, ez? Keixu ziren, galdakabokoak, epaileari kontu eske. Aurkaria aldageletan sartu delako. 22 urte zazpiko finalean 3 aldiz sartu da pelotarietako bat. Asko luzatu da azkenean neurketa. Baina azkar itzuli da kantxara Oier Jaio. Bizkaiko kluben arteko nagusien finala jokatzen ari dira Mungian, Adiskide eta Elorrioko Berriotxoa. Elezkano lehenaren sakea, sake gaiztoa. Ez du eramaterik izango Oier Jaiok, falta bat egin du Anderrek, baita bitanto ere. Ez dirudi lehen da biziko finala bezain luzea izango denik bigarrena. Erdiak egin dituzte. Elezkanok eta Kerman Galartzak. Eirez erantzun dio Azpirik Elezkanoren sakeari. Galartza. Erori intzaio pelota hori txapa gainera Oierri. Ernez egoen Kerman. Elezkano, utzi. Atzera Galartzak. Aztertuta doa 8. kuadrora. Zerbait egin beharra doka Igorrek. Kermanek aidez. Bai, alegin du behintzat, tantu mugitzea pixkat eta beste asko gehi horrek ezin dugu da. Behintzat, alegin du eta listo. Aldan neurrien sartu, golantxe. Oso ondo. Eskubiz orain lehen da biziko kuadroan. Eraman, Kermanek. Horri alegin du bukatzen da, listo. Golantxe. Zer, jode Elezkano hori, ez? Ez. Ez.
Pentsio, Galarza ondoren gero Elezkano jodiola. Hori da, jokuen bida, azkenien basortzi behatzitan duen da, baina bentsat, gozatu eta jenti eposi gondeien etxera eta beste aukerarik ez dau partiduntan. 5 pelotaka da jo ditu, Azpirik, asko behartu ditu, lehen da bizi Elezkano eta ondoren Kerman Galarza, defentsa ondo aritu dira, baina pelota egoki harrapatu du bigarren kuadro.